Bigarren galdera eneko. Orexako herria, Orexako herriko ostatua, Orexako arkumea, Orexako gaztaindegia, Orexa energia berriztagarriak, Orexa energia burujabetza. Zergatik gertatzen da guzti hori Orexa herrian? Bueno, nik uste Orexak dauzkala erronka handiak, ez? Ehun biztanle, gutxi gora bera ehun biztanle dauzkagu, 103 horako zerbait, eta dauzkala erronka handiak, ez? Bizirik irauteko erronka handiak, ez? Eta nik uste horrek, nola itxeteko behartu gaitula hausnarketa batzuk, epe luzeko hausnarketa batzuk egitera, bizirauteko, ez? Eta nik uste horrek indar bat eman digula, zerbait berezia egiteko, ez? Ardien kooperatiba, Goian Txikik, 81an sortzen da. Orduan, 81an proiektu oso potente bat egin zen, bertako gazteak herrian geratzeko. Eta nolabait, nik uste hori izan dela, epe guzti honetan ez markatu diguna nolabait. Ikusi dugu proiektu bat, aurrera joan proiektu bat, bere gora bera guztiekin, baina nolabait hori, helburua zeukanak gazteak herrian geratzea. Eta nik uste 2013an ja hori, nolabait herri estrategia batean bildu genuen, Orexa bizirik izenekoa, eta ikusi genuen, adibidez ostatuak edo energiak kokatzen zula ere, Goian Txiki zaratago, pixkat hiruen artean, nolabait Orexa bizirik mantentzeko hori zala klabea. Prozesu hori intzanean, gazteek eman ziguten, momentu hartako gazteek eman ziguten oso klabe importantea, galdetu genien gazte horiei, benetan zer zan Orexan bizitzeko arrazoi nagusia, eta guk espero genuen, zian 13-14 urteko gaztetxoak, eskatuko zela piztinak edo nik ez dakiz zerbitzu, eta justu esan ziguten izan zen hori, herri bizi batean, bizi nahi zutela, aktiboa zen herri batean eta ezberdina zen herri batean, eta nik behintzat hitzoieko haindik buruan dauzkat, Orexa bizirik nizenare hortik dator, nolait herri bizi bat nahi dute, eta 13-14 urtekin hausnarketa hortara iristea, esan nahi du zerbait, guri irakurtzea kostatzen zitzaigun zerbait, beraiek segituan eta horrela bizi izan dutela hasieratik, Orexan ez zizialako, eta uste dut horrek ekarri digula Orexa bizirik estrategia horretan, urte batzuk kostienteki, herri estrategia batean ari gala, nahiz eta hasieratetik hasi ginen, uste dut emaitzak ere hortik datozela, energian momentu honetan erreferente gea, horrelako kooperatiba, hartzantzako kooperatiba eredu batean ere, berritzailea izaten jarraitzen du, nahiz eta 25 urtetik gora izan, eta uste dut hori dela, Orexa bizirik mantentzen duna, eta hori dela, Orexarrak arro egotea bizi diran herriaz, eta horregatik ez baldin bada, horre izango dela, Orexa aurrera egiteko eta bizirik jarraitzeko klabetako bat. Eskerrik asko eneko.